Golik egin gabe ezin da partidarik irabazi. Aldiz, golik jaso gabe galtzea ez da posible. Horregatik ezinbesteko da atea hutsean uztea, besteak beste garaipenaren bidea errazten duelako. Ateak zaindari ona badu, are errazago. Realak ate zainonak izan ditu bere historian, baina esanguratsuena Luis Miguel Arkonada Etxarri donostiarra da. 50 urte bete berri dira Arkonadak txuri urdin gisa debuta egin zuenetik. 75ko urriaren 22an izan zen Atotxako futbol zela izarrean eta UEFA Kopako final 16etarako joaneko partida jokatu zuen. 21 urte baino ez zituen eta arerio zaila izan zuen aurrez aurre. Liverpool talde indartsua. Ingelesek aixe menderatu zituzten donostiarrak, 1-3, eta kanporaketa erabakita utzi zuten. Neurketaren emaitza zarago, Arkonadaren ibilbide arrakastatsuaren abiapuntua izan zen. Arkonada da zale txuri urdinek sorturiko lelo aztazinaren jabea. No pasa nada, tenemos Arkonada. Berria egunkariak euskarara itzuli zuen esaldi esanguratsua. Ez larritu, Arkonada gurekin dugu. Gehiago jakin nahi baduzu, egin atzera begira.